Kartel lehiaketaren hautaketa egin dugu, epaimahai batek hautatu ditu kartel txapeldunak, hiru kategorietan, bai orokorrean, bai aurrenan eta bai herritarren bozka kategorian. Eta kartel guztiak ikusi dituzte eta beraien bozkak eman ondoren, atera dira garaileak zeintzuk diren. Kategoria orokorrean begietara begira izan da garailea, Asier Jarraiz Lopezek egindako kartela. Aurren kategorian Madalena Geometrikoak, Ane Rodríguez Gartziak, eta herritarren bozka kategorian Txupinazo izena duen kartelak irabazi du, Igone Alvarez Gonzálezek egina. Hau da kategoria orokorrean hautatu izan den kartela. Hau aurren kategorian hautatu izan da. Eta honek jaso du herritarren bozka.